Bueno, gure invitatu guztekin ohikoan bezala, galdera laburren sekziora pasauko gara. Bueno, Xavier, sekzio honetan, botako dutxugaz galdera batzuk, eta zuk lehenengo gauzi bat atortzenagaz burura, bota, aurrera. Bota. Vale? Hasiko gara, ia. Pilota ez den kirol bat, eta gustuko dikozuna. Arrauna. Hobiren bat. Pilotaz gain. Bai. Lasterka egitea. Vale. Hondartza edo mendia. Mendia. Zarautz edo Azpeiti aldea. Hau Azpeitien ikusiko alda eta Azkoitien. Bueno, oraintxe bertan Zarautz. Vale. Irratia la telebista. Oraintxe bertan telebista. Lekuren bat egunerokotasunetik alde egiteko. Zarauzko torreoia. Ezagutzen ez baduzue, gaur zoazte, merezi du. Badeko plana. Erreferenteren bat, bizitzako edozen aldetan. Jose Antolosa. Vale. Ohituraren bat. Goizero, emaztearekin eta amaginarrebarekin kafesne hartzea. Frontoi bereziren bat. Zarauzko frontoi hause. Edarra, Frontoi txiki. Pelotari bat. Bueno, eta beste bat hautatu behar banu zalantzarik gabe, Azkoitiko kontsekupea. Historikoa da, milaka ordu, ez egunka, milaka ordu sartu izan ditutan, eta niretzat aparteko espiritua da. Oroitzapen politikan. Vale, perfecto. Pelotariren bat, zeuza etxik bereza dena edo. Nik ezagutu dan onena, Julian Retegi. Txapelketa gogokoena. Buruz buru. Vale, sekula astuko ez duzun partearen bat. Jose Antolosak Julian Retegiren kontra buruz buru irabazi zuena. Nire lehen finala izan zen Euskal Telebistan. Kasualidadia. Bertsoak ala pelota. Bertsoak. Vale, eta zer sentitze duzu gazte bat frontoien ikuste dozunean? Pilotan ari baldin bada, eta batez ere eskupilotan ari baldin bada, zirrara. Pilotaren hotsa bezalako musikarik ez da. Perfecto. Hau izan da dan. Zerrik azez aia. Zuei. Arratxa